EHU podcasta, Euskal Herriko Unibertsitatearen zientzia divulgazioko podcasta. Arantzazu Luzarraga Iturriotz arkitekto eta paisajista da, eta Euskal Herriko Unibertsitatearen arkitektura goi eskola teknikoan irakatsi eta ikertzen du. Bere lana esperimentala izateagatik ezaguna da, eta natura, teknologia eta diseinuaren arteko elkargunean zentratzen da. Arantzazu Luzarragaren espezialitatea pentsamendu laterala arkitekturari aplikatzea dela esanen genuke. Hormigoizko arkitektura monolitikoa mugitu eta hankaz gora jartzen baitu. Diseinuaren bidez gizakion jokabidean eta sentitzeko moduan eragin nahian. Teknologia eta natura harremanetan paratzen ditu egun ditugun beharrei arkitektura egokitzeko. Ekopol ikerketa taldeko kidea da. Ingurumena zein gizarte arazoak lantzen dituen disiplina anitzeko taldea. Hortaz, hainbat hirigintza eta paisajismo proiektutan murgilduta dago. Besteak beste, enkarterrietako gune suburbanoen berroneratzean eta Bizkaiko kostaldeko industria aztarna metalikoen kartografian. Baina, akademiatik haratago ere, ibilbide profesional oparoa du Arantzazu Luzarragak. Besteak beste, 2010ean Txilera joan zen Pritzker saria edo arkitekturaren Nobel saria jaso zuen Alejandro Arabenarekin lan egiteko. Kaixo Arantzazu, zer modu zaude? Arratsaldeon, Tania, ederto baten. Eskerrik asko. Zelan zauz esan bineban, uste dut. Zu iruñarra esanik, bakoitzak beranerara. Lehendabiziko galderara kostata iritsi gara, pixkatxe bat sarreran trabatu naizelakoz, dena esan beharra dago hemen, eta hause duzu lehendabiziko galdera. Ekopolen Urban Oasis edo Oasis hiriko oasia izeneko ikerketa proiektua garatu duzue. Helburua gizartearen beharretara egokitzen den hiri diseinua bultzatzea da, baina naturak eskaintzen dituen baliabideak aprobetxatuta. Honen harira, hiri altzari baten patentea sortu duzue hirietako permeabilitatea hobetzeko. Azalduko diguzu hau nola den altzari hori, nola lortuko duzuen permeabilitatea, zertaz ari gara? Bai, proiektu hau unibertsitate enpresa proiektu batetik abiatzen da. Ekopol taldeko Juan Sadaba da, ikerlari nagusia, kasu honetan. Eta proiektu txikia da, Trameinsa, eta transformados metalikos enpresarekin lankidetzan egin dugu. Helburua da, diseinuaren bidez, azpiegitura beharrak eta naturan oinarritutako soluzioak uztartzen dituen produktu edo zerbitzu bat garatzea. Horretarako, kombinatu ditugu euri lorategi bat eta hiri altzariak. Joanek eskarmentu handiagoa du hiri altzariak diseinatzen, eta ni euri lorategiaren parteaz arduratu naz gehiago. Azalduko tapur bat zer dan euri lorategi bat. Bai, mesedez, bai. Euri lorategi bat da lurrean dagoen sakonune txikitxo bat. Zabaietatik, kaletatik edo espaloietatik jaizten den euri ura batu eta iragazteko diseinaturik dagoena. Bertako landere diaz landatuta dago, orduan kutsatzaileak iragazi, uholdeak murriztu eta lurpeko ura kargatzeko balio dau. Hiria drainatzeko irtenbide ekologiko bata, lurzoruaren funtzionamendu naturala imitatzen dagoena. Euri lorategia eta hiri altzariak elkartzen dagoazan diseinu bat egitean, hirian deskantzatzeko, ura dateko, edo gure patinete elektrikoa kargatzeko erabiltzen duguzan leku horiek atseginagoak eta freskoagoak izan daitezen lortu dugu. Eta honek zehazki zein itxura hartzen du. Interneten gauza ezberdinak ikusi ditut, gurpilen gainean ia itxasontzi baten itxura zuen, baina pentsatzut hori alako lorategi bat, baina uste dut hori ezela. Nolakoa da, ze zabalera du? Eta non ikusiko dugu?
Bueno, forma, izatez, euri lorategiak egiten diez, leku askotan, eta ez daukate forma jakin bat, guk egin duguna da, gure prototiponi forma zirkularra eman diogu, errazago eraikitzeko, edo errazago egiteko zulo hori, eta egin duguna da, hiriko soladura gogor hori eta iraka eskaitza dena, zulo bat egin diogu, eta lurrak barriro beha barnasa hartu desan, eta uraren zikloa berreskuratu dadin. Zirkuloa gainera, albidetzen dozku apur bat esertzera, gonbidatzen gaitu, batak besteari aurpegira begiratzea, eta alkarregaz egoteko, alkarregaz egote hori sustatzen dauan atxeden leku bat sortzea izan da helburua. Zenbat metro izan dezak, esate baterako alde batetik bestera, nik irudikatzeko? Ez dira, moldatzen da, lekura moldatu daiteke, orduan bebai batzutan eserlekoa sortzen dugu, beste batzutan pergola moduko bat, modularra da, orduan zirkuloak euki ditzake, diametro ezberdinak. Normalean, orain gabiltza, 2 metrotako diametroa daukan zirkulo bategaz ari gara probatzen, bebai, lekua zabalagoa baldin bada, adibidez parke batean izan leike handiagoa, guk testeatu dugu bebai kale batzutan, istuago bat izenak, orduan espaloia eta errepideen arteko tarte hori hartzen dau, orduan kasu horretan txikitxoak diez, moldatu leike segunetan hone jartzen dugune. Eta esate baterako Bilbo baten, hemen orain lehioan gaudelakoz, nun jarriko zenuke, ez dakit, Gran Bian edo Arenalean? Ari gara getxoko kale baten probatzen, Bilbon, udaletxearentzako gonbidapena da, edo non, ez? Aldapatxo apur bat dauen leku baten egotean nahikoa da, aldapa hori existitzen ez baldin bada gu sortzen dugu, orduan izatez, edo non jarri leike. Egia da, azpigiturak asko dausen leku batean jartzea batzutan apurua problematikoa izan daiteke, azpigitura horiek dausen sakonearen arabera, baina izatez, edo non jarri daiteken elementu bata. Eta askotan, era lineal batean garatzen da, gure kasuan, zirkuloaren forma hori erabili dugu, esan dugu moduan, lortu nahi dugulako ez bakarrik bere funtzioa bete esan euri loratia, baizik eta jendea bebai gustora eta alkarregaz egoteko moduko leku fresko bat, ez? Gerizpetan egongo dan leku bat. Eta orduan putzua izan litzateke, ez? Halako putzu bat, baina hortik loreak edo landareak aterako lirateke. Bai, beti ez dauka putzu forma, batzutan lehortu egiten da, orduan, albidetzen dagoena da, ur asko dagoenean, eskorrentia ur horiek surgatzen ditu, eta laguntzen digu apur bat hirietan aukitzen dugu zen uolde puntual horiek ekiditen, baina batzutan urez beteago dago, eta hor daukagun landareria izaten da makrofitak eta alako gasolioak eta alakoa purifikatzen dituzten landareak. Hope, eta imaginazazu norbera lurra dela, ez? Eta zaudela erabat estalita, hormigoia, eta porlana, eta alako batean zulotxo bat egiten dizutela, eta zuk esan duzu moduan arnasa hartzen alduzula. Izan behar du? Hori da helburua, ez? Batez bere, gu ohitu garelako, ez? Apur bat, nagusiago da jendeak, uki dause kaleak asfalto bakoak, baina guk ez dugu bizi izan hori batez bere hirietan, eta apur bat, bueltatzea lehen egiten zen era hortara, baina, modu konstiente batean, eta diseinatuz, hori da... Hori da pixka bat ideia. Hori da ideia. Ea lortzen duzuen, martxan jartzea. Bai. Patentea hor badago, pentsatzekoa da, ez? Guk erregistratu dugu hor patente eta marken Espainiako bulegoan, eta orain prototipoa lantzen ari gara, Deustuko Unibertsitateko Fab Labekaz kolaborazioan, eta gertatzen dena da, beti arkitektok diseinatuz ikertzen dugu, ez? Apur bat teoria eta praktika lotzen dago esan prozesu baten bidez. Materialegaz eta teknologiagaz experimentatzen dugu, eta gure ezagutza izaten da batez bere empirikoa, ez?
Zentzu hontan, horre aipatzen hoben moduan, nabarmentu nahiko nuke gaur egun modan dagoen eta sarritan unibertsitatean bai egiten dugu apur bate horren aldez, hiperespezializazioaren alde. Nik uste dut horrek kalte handiak eragin ditzakela, ze batez bere badaukagu mundu bat gero eta konplexuagoa dana, eta mundu horretan arazo oso zehatz bat oso ondo konpontzeak, baina arazoaren problematika osoa ulertu barik, arriskoak dakartza, ez? Horregatik nik esateot beti hezkuntza generalistaren defendatzaile sutsua naizela, eta batez be, gertatzen ari diren, eta etengabe gertatzen ari diren aldaketa hoien aurrean, egokitu eta zeintzuk erabaki hartu behar dizen, albidetzen dozkulako. Zera, medikuekin antzeko parezido gertatzen da, ezta? Bai. Halako zerbait gertatzen da. Hala da, bakoitzak bere satitxoa bakarrik egiten baldin badau, dana ulertu barik, satitxo hori makina batek asko hobeto eta asko efizienteago egiten duenean, espaldin bat daukazu perspektiba osoa, asko galtzen da. Eta baita empatia, ez? Eta sentimenduak, eta, horrek guztiak ere laguntzen du pixka bat bide hortatik edo bide berriak jorratzen. Azken aldian, hein handi batean klima aldaketak bultzatuta, ikusten ari gara euritek nolako eragina izan dezaketen hirietan, ikusi dugu Katalunian, Andaluzian, ikusi berri dugu Mungian, Butro erreka nola ateatzen den. Urban oasis edo hiri oasi hauek konponbidea izan daitezke edo, Bai, noski baietz, ez? Naturan oinarritutako soluzio horietako parte dira, euri lorategiak, esan dugu moduan laguntzen dozkulakon uholde garaian, salera bat eskaintzen dau, eta ura hor laminatzen da, eta gero gutxinaka lurgatu egingo daue lurrak ez, filtratu ondoren ganera, garbitu ondoren. Dana dala, deigarria izan arren, batzutan, eta hau esan gura neuke, batzutan uhaldeak dizela zer gertatu beharrekoa dana, ez? Ni, akademian sartu baino lehenago, beharrean egon nintzen profesional moduan hainbat proiektutan, adibidez, Zaragozako water parkean edo uraren parkean, eta Txileko Konstituzio hirian bebai egin genuen herribera parke bat, eta kasu horietan, uholdeak ikusten diaz, goizala berandu gertatuko dan zeozer moduan, eta eskararitu behar horien kontra. Zaragozako kasuan, adibidez, meandro bat zan, eta orduan hor, aldizkako uholde horriek lurra beraztu egiten dute, beti hortuak eta horri hartzen dira tradizionalki. Eta Txileko kasuan, hau izan zen lurrikara eta gero, 2010ko lurrikara eta gero, jakin badakite uholde handi bat, edo, tsunami bat barriro helduko dala, eta kasu horretan, egiten dan, herriberan egiten diran vegetazio filtro horiek, egite dutena da olatu horren indarra jaitsi, ez? Ereki beharrean hormigoizko pareta bat, non olatuak horren kontra jotzen duenean, asko indar gehiago hartzen duen, eta suntsipena are handiagoa dan, vegetazio filtro horregaz egiten dena da intentsitate hori jaitsi, ez? Batzutan ez da erreza, ze bertan bebai lan egin genduen bertako poblazio gaz, eta gauza hauek ulertaraztea ez da erreza, baina, teknikari moduan, hau da gure lana, ez? Eta hori. Eta esan dute, zuek zuen partea jartzen duzue, baina enpresek ere indarrandia dute hirien diseinuan, etxeen diseinuan, esan dute gure gaur egune erabiltze ditugun diseinu guztietan, baina azpiegituretan ere bai. Eraikuntzaren industrian behar bezain, edo eraikuntzaren industria behar bezain ausarta da? Eraikuntzaren industria beti berrikuntzei lotuta egon ohi da, ez? Adibidez, Ameriketako estatu batuetan berrikuntza handiak eman ziren, batez bere bigarren gerra munduaren ostean, eraikuntzaren industrian, hasiera batean armamentu industriarako garatutako metalesko egiturak, edo plastikoak, edo isolamendu motabarriak, jarraian aplikatu ziren eraikuntzara.
Gaur egun adibidez, badauzkagu Euskal Herrian, mundu mailan ezagunak diren enpresak, zurezko egiturak eta egiten dituztenak, zurezko egitura hauek CLT panelak eta dira, eta horiekin zuzenean egin dezakegu bai egitura, bai itxitura, etxebizitzetan, eta, gure kasuan egiten duguna da, eurilorategia tolakoekaz, bakarrik egiten duguna da, naturan bertan gertatzen den zehozer, barriro be, diseinuari egokituta erabilez. Orduan, pixkatxo bat egiten da, behintzat. Bai. Zeozer egiten da. Bueno, ez da gutxi. Euskal Herri mailan hirigintza edo azpiegitura gintza, ez dakit existitzen den hitza, baina, botako dugu. Egiteko modua bide honetik doala, pixkate aurreko galderari jarraiki. Doala esanen genuke, esan nahi dut. Bukatuko du galdera. Nik uste, arkitektura mailan, badaude aurrera pausuak, ez? Adibidez, etxebizitza sozialen inguruan, bai egon da adibidez aldaketa positibo bat, ez? Gero, paisajismoari dagokienez, horre enaizain hain baikorra, ez? Ointxe bertan esan dugu moduan, askotan horremigoizko soluzio gogorrak hobesten dira, oraindik. Bilbon adibidez, badaukagu Deustuko herribaren kasua, non irla bilakatu da, konektibitate arazo bat, larriagotu egin da, uholde arazo bat ekiditearen aitzakipean, ez? Bai, ibaiaren herribera hori edo bazter hori gogortu egin da, hormigoiegaz eraiki da, orduan ez dotzagu guzten ibaiari, behar duenean, barriro bere leku hori berreskuratu dezan, ez? Barriro Bilbon, gure babesleku klimatiko konsideratzen diren elementu horietatik erdiak, baino gehiago, barne aldeko espazioak dira. Ez dira kanpoan dausen espazioak, badira liburutegiak, barruteko zentroak, museoak, berdegunen eskazia, nabarmena da gure hirian, ez? Eta gero badago, 330 araua delako, guk erabiltzen dugune eta existitzen dane ongizaterei dagokion arau bat, eta, arau honek dinona da pertsona bakoitzak bere etxetik edo ikastetxetik edo lantokitik, 3 arbola ikusi behar dauzala begibiztan, auzo bakoitzak euki behar dauela gutxieneko 130 zuhaitzkopen estaldura, bero uarte efektu hori murrizteko, eta pertsona guztiek euki behar dauela bebai, 300 metro baino gutxiagora parke edo berdegune publiko desente bat. Horren arira, badago ekimen positiboak, nik oin, dituzte arkitekton elkargotik lehiaketa baten, epaimai egisa aritzeko, eta lehiaketa honetan lantzen direna dira bero uarte hauen kontrako proposamenak, eta lehiaketa hau dago, dei egiten die, ikaslei, azken kurtsotan dauden ikaslei, eta graduatu berri. Eta nik uste, importantea dela, azkenengo urteetan, arlo profesionalera sartu baino lehenago, kontzientzia hori piste apur bate ikasleen ez? Hori da ikasleen baina baita ere, instituzioetan dauden politikarien ere interesgarria izanen litzateke. Bai, hori nola ez. Zera, zu arkitektua zara, baina paisajismoan ere formakuntza duzu eta proiektuetan bi ikuspegiak integratzen dituzu. Zein da bien arteko desberdintasuna eta nola ulertzen duzue arkitektura eta paisajismoa Ekopol ikerketa taldean? Nietzako, oso lotuta gaude, nik lan egiten dutalako baten, bestearen begiratagaz, ez? Ikasle garaian nik baneukan kezka bat, ez? Gure eraikuntza edo aktibitateak eukizesaken eraginagaz kezkatuta nengoen, eta orduan egin nuen paisaia eta ingurumenaren liburuzko gradu ondo bat. Egia da bai, ni, unbetan edo oso biologia zalean nintzela, hori izan nire, ez dakit ikasketareko posible bat, ez? Eta paisaia batez bere behartzen gaitu
beste denbora eta agente batzuk kontuan hartzera, ez? Egiten dugun proiektua ez dalako bukatutako produktu bat, baizik eta denporan zehar, bizirik dagoen zeozer, eta evoluzionatuko dagoen zeozer, ez? Behar bada, guk ez dugu ikusiko, bilakaera hori, ze denporan pasala, gu ja eskara bertan egongo, baina bueno, nik uste dut importantea dela beste denbora horiek bebai inkorporatzea gure proiektutara, ez? Eta esan duzu moduan, Ekopolia edo ikerketa taldeari dagokionez, niri gertatu zitzaiena da, beste testu inguru batzutatik gatozenean, atzerrian lan eginda edo doktoretza edo beste unibertsitate batzutan eginik, batzutan kostatu egiten da leku batean lur hartzen dozunean, topatzea, ez dakite, gustura zeusen, edo norberaren interesak biltzen dausen lekutxo hori aurkitzea. Eta, talde hau bada, disiplinanitzeko ikerri taldea, eta benetan disiplinanitzeko kideak dauzka, eta gizarte zein ingurumen arazo horiek lantzen ditu. Horregatik, nik uste dut bertan topatu dela nire lekutxoa, ez? Eta oso gustora nago. Ze ongi. Bai. Ze ongi. Historikoki Euskal Herriak gune industrializatu garrantzitsuak bildu izan ditu. Toki batzuetan, beste batzuetan baino gehiago, jakina. Kostaldeko zenbait gunetan kutsadura da horren adierazle, ez? Esate baterako labe garaien inguruan, adibidez, horre lan handiak egin dira hemen Bilbon ego Bizkaian. 2022an KAF Elujar sorkuntza beka jaso zenuen antropozenotik edo gizakiaren esku hartzetik sortutako aztarna horien kartografia, mapa egiteko. Zer datu lortu dituzu ikerketa honetatik? Ikusgai daude emaitzak, konta iguzu pixkatxo bat, zer den ikerketa hau, ze oso kontu bitxia da, eta ez dakit pixka bat horre lateraltasuna, ez pentsamendu laterala, nik uste horre aplikatu duzula gogor. Bai. Bueno, nire herrian, ostu berba honek, esan gura dau, izkutatu, baina lapurtu, bebai, ez? Orduan, ostutako paisaia hauek, izkutaturik daude, baina lapurtutakoak ere badira, ez? Ingurumaren ulermena bere produkzio balioan zorik oinarritzen dutelakon. Sortu nauen mapa horrek, gure dauena da ingurumenaren beste ulermen batzuk sustatu, ez? Egin nauen mapa honek, ez dago bere subjektibotasuna ukatzen, zen ipentzaten dute, mapa oro subjektiboa dela, batzutan oso objektibo moduan erakusten dizkiguten mapek danak dauzkate, interesak edo operaren begiradak. Eskalak. Bai. Eta, azkenean, gauzai izena emoteak garrantzi bat dauka. Ze izena emoten diogun hori, guretzat esanguratsua dela esangura dago, ez? Eta mapa, web horri alde baten eskuragarri dago, 3 formatuan ere imprimatu leike, eta edonor, bertaratu daiteke, hondartza honetara bertaratu daiteke, eta dokumentu horretatik abiatuta, eta bakoitzak noperak euki dagoen esperientziagaz lotuta, norbanako mapa bat marrastea da helburua, ez? Bere esperientzia propioan oinarrituta dagoena. Ostutako paisaiak da zera web horriaren izenburua. Hori da. Eta hor ikusten da, beka honetan aurkeztu zenuen memoria, edo egindako lanaren ondorioa. Hori da, prozesu luzea izan zen, gero kizauzen, beste formatu batzutara pasatu zen, deriba bat egin gendun, autobusean audio batzuk landu nituen, eta entzungai dausenak, Bilbotik hondartzarainoko begirada bat eginten, errekaren bazterretik, non ikusten duguna eta entzuten duguna ez da bardina, ze entzuten genuena ziren nodoko grabazioak, eta labe garaietako grabazioak, eta, hor gertatu ziren gauzak, gaur egun ikusten ez dugu zanak, gaur egun dana dira edifizio zebra deitzuten txagun honek dause non nahi, baina hor erreka bazterretik, iritik, kostalderaino, itxasoraino, ibaiak zeukan garrantzi hori edo
pertsonen bizitzan eukidauan garrantzia, apur bat ekartzen zagoena barriro begugana. Eta presentzia, ni oroitzen naiz, Iruñetik Bilbora torri nintzenean ikastera 1980ean, ja duela urte pilo bat, oraindik ere hori dana ikusten zen, eta ikusten altzen itun pixkat aurrerago tximiniak, sua, eta oso paisai potentea zen, industriala zena, eta hortaz, egia da, ez dala ezertxo ere gelditzen. Ez batzutan gertatzen da, adibidez, erabakitzen da, garabi batzuk gordeko ditugu, ez? Baina askotan, gordetzen duzun hori eskeleto bat da. Eta ez dauka, kentzen baldin badozu, ez dago loturarik gertatu zenagaz, ez? Edo musikagaz, bai oso musika mugimendu importanteak egon ziren, horregatik egin nuen audio horretan, eskorbuto eta olakoak entzun gai dauz, eta, bueno, usten ditugunean, alako eskeleto edo bilusita usen egitura horiek bakarrik, basaia egiten da gertatutakoa apur bat barriro ekartzeaz. Eta urteak dira. Aurrekoan kasualidadez, joan ginen ikustera Pobaleko burdinola, eskerrik asko, bai. Eta, karo, dira mendeak, hor burdinarekin lanean, lana burdinaren inguruan, familiak, gizartea burdinaren inguruan, eta alako batean, riau. Bai, niri Pobalegaz gertatu daztena da, adibidez, nire alaba ikastolagaz joan zen bizitan, eta gu egoinak ginen, familiagaz lehenago, eta esan dutzen hau, eta zurek kideak, egonak ziren bertan, eta dinoz, ez, inorbez, eta zangura dut, nire alaba da, bere gelan, Disneylandiara joan estan ume bakarrenetakoa, baina badauz umeak, Parisera doazenak eta Pobalera joan ez diranak. Eta askotan horrek bebai, emoten dozko apur bat gaur eguneko gizartearen erretratua, ez? Nopera pesta hoia ezagutzen inguruan nondik gatosan, ez? Esan beharra dago, mutiko txikitxo bat zegola, bisitan, eta oso ongi pasatu zuela. Bai, eske oso divertigarria da, ikustea eta zelan egiten zagoen, bai. Bueno, teknofosilak aipatzen dituzu bekaren memorian. Azalduko diguzu zer diren teknofosil, oso izen ez dakite, ziborg itxurako... Bai, antropozenoaren geologian, hemen, eskerrak emongure dut, Alejandro Zerretak asko lagundu dozten ikerketa honetan, teknofosiliatiez gizarteak sortutako objektu edo materialak erregistro geologiko moduan gordetzen diranak, ez? Landare edo animalia fosilak bezala. Izaten diez, plastikoak, metalak, hormigoia, beira, industriaren hondakinak, edo teknologia zatiak. Material horiek, metatzen dira eta sedimentatu egiten dira. Eta osatzen dauena da, giza jatorriko geruza geologiko berriak. Orduan, batek pentsalik, egin genezake estratuen irakurketa bat, gure kostaldean, azken 100 urteetan gertatu dana irakurtzeko, ez? Baina arazoa da, hain askar, 100 urteetan eratu zanak, oso askar desagertzen ari dela bebai. Klima aldaketa dela eta bebai, fenomeno honek beronek daukane eraginetako bat dela eta itxasoen maila gorantz da, olatuek gero eta indar gehiago daukate, eta, aurre ikusita dago, itxasotzen esatitxo hau 100 urtetan desagertu egingo dela. Orduan, proiektu honek, ostutako proiektu honek inzauna hoena da apur bat, fluxu ikusezin horiek, lurraldean utzitako astarna hori ikusarazi, ez? Nire ustez, ez dira kalte bat, kaltea, metal brintzak dauz horrez, eta horregatik area baltza da, baina gertatu zan zeo zer da, eta hemengo biztanleentzako, esan dugu moduan, garrantzi handia eukizauen, biztanlerien idiosinkrasia eratu zauen, ez? Egin da beste ondartza batutan, baina nik ez dut pentsaten egin bardanik, bakiko aregarria ekarri zuria eta ganetik estali turismorako baliagarriak izango diran ondartzak lortzeko, ez? Baizik eta egin bardana da, apur bat hor gertatutakoaz ikasi,
eta ingurunarekin zelan bizi behar dugun erabakitzeko balio dezaken zeo zer egin, ez? Azken buruan, ziurrenik zerikusia du memoriarekin ere bai, ezta? Eta burura etortzen ari zitzaidan, Iruñeko Los Caídos eraikina, ez? Hor dagoen polemika hori, zer egin behar da, lehiaketa bat eraitsi, bota, edo aldatu. Bai, ez da arrasa izaten, ez? Batzutan dinozu, zein bar da, dana eraitsi, izenak aldatu, erreparazio bat egon behar da, baina, karo, bai ikasi behar dugu gertatuakoaz. Ezin dozu egin borronik konta nueva. Ostantzean, gertatzen dana da, hori, memoria esabatzen dozula, ez? Bai, eta gauzak alako triskantzak errepikatzen direla. Bai, harin hasten dira. Bai, tita baten, harrigarria da, bai. Bilboko labe garaien beste aldean ere industrializatutako enklabe bat dago, enkarterriak, hortaz ginen. 2022an, tailer batzuk antolatu zenituzten Urban Regeneration Forumekin, berroneratze lan batzuk martxan jartzeko. Zein izan da emaitza, hor? Bai, tailer hauenik elkarterri, izena emanien, batez bere, elkarrekin bizitzeko asmorri, keinutxo bat egiteko. Egin zan lurralde diagnosi sakon bat, eta gero hainbat eskalatan landutako proposamenak sortu ziren, ez? Ikasleen lanak izan ziren, bosgarren mailako ikasleen lanak. Suburbia landu zuten, suburbia da landa eta hiri eremua elkartzen diren tokitxo hori, enkarterriak direzana. Eta, nik uste dut, toki horiek, ez direnak ez urbanoak, ez landa eremuak, oso importanteak dieselak, ez? Krisi klimatikoetan bebai, erresilienteak izan leikez, eta hor, bere justizia sozialak eta bizikalitate onak, bebai, abikor bihurtu daitezke, bertan bizi nahi duen edonontzako, ez? Pandemia garaian, jende asko joan zan enkarterrietara bizitzen emozionaturik, ez? Iria atzera utzita, gero gertatzen da azpigitura arazoak eta egoten dira, bebai, konektibitatea eta hori ez da ainona, eta zerbitzuak, hezkuntza eta osasuna eta bar, ez da usain, irian moduan eta hori bebai, erreklamatu behar da apur bat, ez izen gara danoke leku berean bizi. Bai, eta nekazaritzaren dako ere bai, ez da, pentsatzen dut, sortarteko hori da. Eta, lan horik izan ziren, ikusi daitezke Espainiako hiri agendaren web horri aldean, Espainiako hiri agendak badauzka olako gidalerro batzuk, eta proiektuak, landutako proiektuak, eta lerro horiek jarraitu zituzten. Eta orain, axolaz pasaizu, lerroiek txuleta baten ekarri ditut, oso txukunak eta politak iruditu zaizkit, eta ongi iruditzen bazaizu, irakurriko ditut tita batean, 10 dira, lehendabizikoa lurraldea antolatzea eta lurzorua zentzuz erabiltzea, bigarrena, hiri sakabanatzea, saiestea eta egungo hiria bizi berritzea, hirugarrena, klima aldaketaren ondorioak prebenitzea eta murriztea eta erresilientzia hobetzea, 4, baliabideak modu iraunkorrean kudeatzea eta ekonomia zirkularra sustatzea, 5, hurbiltasuna eta mugikortasun iraunkorra bultzatzea, 6, gizarte kohesioa eta ekitatea sustatzea, 7, hiri ekonomia bultzatzea, 8, etxebizitza eskuratzeko aukera bermatzea, 9, berrikuntza digitala sustatzea, eta azkenik 10, hiri gobernantza eta esku hartzeko tresnak hobetzea. Eta nik uste guztiok, edo gehienok, behintzat, sinatuko genukeen agenda da, ezta? Orain, zentzuzkoa helburuak dira, norabide horretan gabiltzala pentsatu nahi dugu, behintzat gure ez dakite, adin bat duen jendeak, baina mundua gerra dagoen honetan, hau posible da noragoaz, esan nahi dut, egiten nahi garen, badakitz, hau galdetzea ematen duzu orakuloa zarela, ez da? Baina zer uste duzu, pixkat kontraesan honi buruz? Ez, gila esan, ez tokat oso argiz esan, ez? Baina, gerrak dana jartzen daue hankaz gora, baina egia dabe bai,
aipatu dozu zen, puntu horietan, gerra asko baliabideak gaizki kudeatzeagatik gertatzen dira, ekonomia deslokalizatuak sustatzeagatik, eta gobernantza hiritarren esku ez egoteagatik, ez? Orduan, badirudi, gai horietan lan egiteak garrantzia izan dezakela bebai, ez? Zentzuzko norabide bat lortze aldera. Ea eusten diogun eta norabide hortan mantentzen garen, baina jope, egia da momentua bildurgarria dela. Zein proiektu dituzu eskuartean orain enkarterrietan, ene? Hor nabiloin badaramatzagu urte pare bat, arkitektura eskolako kide batekin, Urtzilan horekin elkarlanean nabil, eta Balmasedako udalarentzat gaztelurako igoera ari gara diseinatzen. Urtzik urteak daramatza Balmasedako udalagaz lanean, epeluseko proiektu bata, non hasi ziren gazteluko indusketa batzuk egiten, arkeologoekaz, eta urtero udan egiten diren lan batzuk dira, indusketa lan horiek, eta orain bertaraino heltzeko paisaia interbentzio bat egingo dugu, diseinatzen ari gara. Igoera ez da erraza, hor elementu ezberdinak egingo ditugu, eskailera torre bat, gero bidezka bat, zuhaitza bebai landatuko ditugu. Ez du lortuko irisgarritasun unibertsala, aldapa itzela da, baina ondare kultural eta naturala uztartuko dituen proiektu bat, ez? Joanen gara ikustera. Bai, noski. Zalantzarik gabe. Eta bukatzeko, Arantzazu, parte hartu duzun proiektuetan gizartearen beharretara egokitzeari eman diozue garrantzia. Entzute prozesuak egin dituzue, tailerrak, hirigintza parte hartzailea indartzen ari da gaur egun, edo nola ikusten duzu? Nik uste baietz, ez? Adibidez, Madrilen Mataderon egin genuen oindala 15 bat urte Greenbia deitu zen proiektu bat, eta hor, Madrid-Rio gunean diseinu bat egin beharrean, egin genuna izan zen, jadanik irian egoazan gizarte ekimenak, ala nola hiri gozariak, desayuno ciudadanos deitzen zana, edo bizikritika, edo lakoak, bertaratu genituen, agente ezberdinak deitu genituen, eta danak bertaratu ziren, eta elkarlanean egon ziren, errekaren ondoko espazio publiko horren diseinuak, beukiz esan bebai, aintzat, jadanik irian hiritarrek detektatutako beharrak, ez? Edo egiten ari ziren ekintza horiek. Eta partaidetza eta, gustatuko litzaidak esatea, entzute prozesuei dagokienez, batzutan bebai, kontu zibile bergarala, askotan partaidetza prozesuak egiten diez, pasatu beharreko tramite soil bat bezala, eta sarritan udalek deitzen dituzten saio edo jardunaldi horietara beti pertsona berdinak gerturatzen dira. Orduan, lortzen ditugun maitzak edo entzuten duguna, ez da behar beste aberasgarri izaten, ez? Eta horiek iditeko apur bat, adibidez lehen aipatu dugune elkarterri tailer horretan, nik egin hauena izan zen, Balmasedako institutuagaz kontaktuan jarri nintzen, eurek ikasgai bat daukate erlijioaren alternatiba dana, dala proiektu komunidad, eta ikasgai horretan egin zutena da ikasleek, batxiergoko ikasleek, euren lurraldearen diagnosi bat, ez? Orduan gu unibertsitateko ikaslekaz joan ginenean, saio bat egin genuen, eta entzun ahal izan zuten zeintzu ziren gazte horien beharrak, ez? Ni beti pentsatzen dut gazteat diesela apur bat lurraldearen ahulesiak gehien pairatzen dituzten kolektibetako bat, ez? Adibidez, Balmasedako instituto honetan gertatzen zana da, enkarterriat oso ere musabala, oso herri txiki asko daude, zeuden ikasleak egunero ia ordueteko autobuseko bidaia egin behar zutenak institutora heltzeko, batxillergoa ez danez derrigorrezko hezkuntza bat euren poltsikotatik ordaindu behar zuten bidaia hau,
egunero uste dut hau aldatu dela, baina esan gura dut, desoreka horiek ezin ditugu euki gure lurraldean, ez? Eta pues eurek detektatzen zituzten hasieran batez bere hori aisialdi eta gero lanerako aukera faltak, ez? Eta horren arira, pues adibidez oin Balmasedako proiektu txikitxo horretan egiten ari garena da landatuko duguna, zuhaitzak eta euri lorategi bat egingo dugu, bizilagunekin landatuko dugu, ez? Seguruenik, eskolako umeekaz egingo dugu. Eta hor, euren bizia baino aratago iraungo duen proiektu baten partaide sentitzeak erantzunkizun hori izateak, ez? Pertenentzia sentimendu bat sorrarazten dago, ez? Eta nik horri izugarri garrantzitsua deritzat. Bai. Eta polita, bai, eta osasuntsua, eta benetan beharrezkoa. Bai. Eskerrik asko Arantzazu gure gonbidapena onartzeagatik. Zeuri, danoi, Leire, Ane, eta Iraitz, bai, esan gure nagoen bestea Laura. Eta Laura, bai, eta Nerea, eta Javi ere bai hemendik gonbidapenagatik, eta danori. Bai. Plazera. Bueno, pues bakizunun gauden, eta beste baten etortzen zaren berriz ere. Bai, eta ez etxi zuen ikerketa zoragarri hauetan. Ez optimista natuak. Bueno, agur esan aurretik, eskerrak ere bai eman nahi dizkiegu, Euskal Herriko Unibertsitateko ikerketa den gizarte edapenerako zuzendaritzari, gure fakultateari, gizarte eta komunikazio zientzien fakultateari, bitartez ikerketa taldeari, eta oroar irakaskuntza publikoari. Gogoan izan, EHU podcasta, Campusa newsletterrean eta ohiko audio plataformentan entzun ahalko duzuela. Mil esker eta laster arteo. Aio. Agur. EHU podcasta entzun duzu. Euskal Herriko Unibertsitatearen zientzia divulgazioko podcasta. EHU podcasta. Entzun eta zabaltzazu.